Emakumon lan naiz etezan, segan, belarra zabaltzen, belarra bitzen, eta lan guztietan. Izarren hautsa egun batean, bilakatu zen bizigai. Hautsartatikan uste gabean, noizbait ginaten guer nahi. Eta horrela ibiltzen gero, sortuz ta sortuz gure aukera, atxedenik hartu gabe. Lehentana, aizkora, astrontzaz, pasatzen lana, laitezan, errikirola, baserriti, baserriko lanetik dator. Denok batera. Horrena bera iso. Barren barrene. Aizkora, nesuntako egurra eta dana behar izetezan. Bizonak bat, ingurulatz bat. Gu hasi gina lehendabiziko Euskatiran. Eta Euskatiran nahi ginala Euskadiko txapelketia irabazi gendun baten laun bati ba jotzekoa eman zion eta ari omenaldi egiteko asmotan hasi ginen zerbait ezberdin berbendula Euskatiran ingendula eta aizkoran hasi ginen. Urrena bera iso. Barren-barrene, atxata, barren nagoz! Gu harri jasitzera esegin nien, harria etxea eman zuen, eta harri hori antxe askaurren, eta gure tentazioa hau dasek. Jaso bardia eta jaso bardia eta batek pixkat jasotzezon. Anai egeitxo, ni baino. Eta gu pelean. Ik jasotzen dek eta nik ez. Nik ez jaso bardia. Bertatik irautea ezaren gudaz baietza sortuz. Jodasimu du, bai. Baina bat aizten pelean. Ginkara garrita. Ikaragarri esatio, gure denboraritzen emakumeik plastatzen. Eta gaine emakumea esan urduan, harri jasotzen. Aste, harri jasotzen ibiltzen zana, o gizonezko lan egiten ibiltzen zana, marimutila. Beti izatezan. Amabia medir urtekin, aiztu hartu eta jartu marroetan gaztan zuten da kalea, ez erpartizan. Eta gero ama marroetan hartu eta etxeta partizan. Bere premiak bete nahi di, beti bizida gizona. Amabos litro, amarreko, bostero, berai. Gauden tokiti, hemen dik bertan, zaila gaitezen usten. Ametxeroa bastertu diken, zazi zikinen, bingo zerretan. Hasi ginen, zimarran hiru idikin inbesan proba bat, lehen guzukin eta erteneno, lehen guzukin nita atzara. Ginen enbor beretik, sortuko dira besteak, urruka hortan. Bazer ere biltzen ginen, ganak irakiten, beha maten genuen belarra behien zakota, baserrin zeren behiek, eta lehen guzun etxen zeren idik, ahi launtzen ibiltzen ginen, eta gero garota ere bai. Nei ibiltzen ziren, idik eusten, garo biltzen eginen bitxarten, idik eusten. Gertak izunen, indarta argiz, gure ametsak arrazoi garriz, egistatuko dutera. Lehenengotik mutilak asizian, bueno, urretuta somarran kontra asizian, eta, bueno, bizitzi, eta anima hori ginean da, zain, bueno, baneskak zergatik ez, azkenen emakuma baserrin mutu giro onda, eta baserrin garrantzia handia eukido beti, lan asko. Usortu ginen enbor bereti, buskora ibili ginen egin esan. Urruka ontan iraunen duten, zuaiz ardazka gaztea.
Denbora luzez egon zarete beste batzuen itzalpean. Hunkigarria izan da zuen istorioak entzutea eta zuen bizipenen parte sentitzea. Denbora gutxian zuen ganako izugarrizko miresmena piztu zaigu. Bihotzez eskerrak eman. Eskak, prez! Zuen eskuekin eraikitako bidean tiraka segiko dugu. Sortuko dira besteak. Eta bai, minutu hauek baino gehiago zor dizkizuegu. Sortu ginen borberetik, sortuko dira besteak. Urruka hontan iraunen dute, zuen zarraska gazteak. Sortu ginen borberetik, sortuko dira besteak. Urruka hontan iraunen dute, zuen zarraska gazteak. Sortu ginen enbor bereti, sortuko dira beste.